Guraso Eskola da irabazi asmorik gabeko elkarte bat, gure komunitatean aire zabaleko hezkuntza eredua eta pedagogia ezgiatua martxan jartzen duena. Hau da, eskola txiki bat, naturan, eta irizpide berezi batzuekin, non aurraren garapen naturala saiatzen gara errespetatzen, orain erritmoa, orain espontanitatea eta hori da, pedagogia ezgiatu batekin. Gure irizpidea beti da aire zabalean egotea. Basoak bere babesleku naturalak dauzkalako eta guk ere egokituak gaudelako gure ekiporekin, gure erroparekin egunerokoan dagoen eguraldiari. Baina horrez gain, badaukagu babesleku bat, bazkariak eta hor egiten diren, eta baita ere eguraldia bortitza baldin badago, baita ere barruan egoten gera. Gure babeslekua dago Uliako Interpretazio Zentroan, da eraikin publiko bat, Kristina Enea Fundazioak kudeatzen duena. Beraz, daukagu beraiekin hitzarmen sinatuta eta lagapenean daukagu gure babeslekua. Prozesua izan da pixka bat, saiatu geha itea aldan leku goxona umentzako, ekipo pedagogikok esan digu ze behar dauden, orduan daun espaziokin, txoko goxo bat irakurketako, beste hau joku simbolikoako, gero bazkaldure egiten dutenez bete behar horietarako, eta materialak, kortxoa, naturala, lurreako egurra, guraso askok lagundu eta parte hartu dute, orduan politia izan da. Nabiltzen da proiektu bat, jaio dena lehenengo amatasunetik, eta kriston indarra hartzen joan da, kriston konpromisoarekin, eta nire, profesional bezala, hezkuntzako profesional bezala, da reto bat eta egia esan ikustea teorian pentsatu dagoen guztia, maila praktikoan horrelako emaitzak izatea, guretzako da egon daitekeen rekonpensa hoberena. Esperientzia oso ona da, oso, ez dakit nola esan, ondo esateekin ez da nahikoa, oso potentea dalako, oso gauza asko mugitzen dira gurasoengan. Hain da librea eta umeak daude hain beren kasa, esan gabe zein behar duten, zer duten egin behar, hau gaizkia gondo, orduan hor ateratzen dira umeak barruten duten emozio, gatazka den ateratzen da eta uzten zaie hori ateratzen. Oso polita da, umea ikustea nola dagoen hemen libre, eta aldi berean ikasketa handia gurasoentzat. Gure gitaragua hasten da lehenik eta behin Xarma zuhaitzean. Xarma dago Uliako aparkaleko ondoan eta hor egiten diegu harrera aurrei, 9:30 aldera. Hortik eguraldiaren arabera egiten dugu ibilbide bat, beti paseo bat, jolasgune beretzi batetara. Hotza handi egiten badu jungo gera eguzki sartzen den toki batera. Euritxo baldin badago, jungo gera babestua dagoen beste toki batera. Eta iristen garenean, hori da gure jolasgunea, egiten da 11:00 mokadu txiki bat, fruta pixkatxo bat, eta hor egiten da jolas librerako saioa. Izaten dena ordu terdi edo horrelako zerbait. Hori bukatzen da ipuinaren deialdiarekin. Ipuina ere berezia da, egiten da bapatekoa eta pixka bat helburua da goizean zehar piztu diren gaiak edo edukiak jasotzea. Eta ipuina eta gero, zuzenean goaz gure babeslekura bazkaltzera. Bazkaria egin eta gero daukagu beste saiotxo bat jolasean. Eta ikasturte honetan zehar, baita ere zabalduko da segurazki ordutegia 3:30 arte. Izugarri, hori behar dute, bai bere egin garapen neuronalerako, beraien daude momentuan, bisei momentuan, daude garapen motrizean, horrek albideratzen die, mugimendu horrek albideratzen die, beraien autoestimo guztian. Da, niretzako, justo momentuetan behar dutena, behar duten espazioa.
naturako eskaintzen digu, beste edozein eskolak ez dituen instalakuntzak, ezin lirateke ez da pentsatu, horrelako inbertsiorik egitea, parke batean edo patio batean.